Arratsaldeon, rugbyzaleak Pariserat begira daude, munduko kopa gaur gauean hasiko da, Frantzia Zelanda berriaren kontralehiatuko da, eta taldean Bisenpertar, Charles Olivan eta Maxime Lucu. Kulturan maitaldia hasi da hemen Miarritzen, nazioarteko dantza festivala, gaur eguerditan bertzeak bertze arte baleto Italiako konpainia honekin, entsaio publikoa baratze publikoan, eta gaueko bederatziorenetan ikusgarria eskainiko dute Gardu Midi aretoan. Baina gure lehen geldialdia Donapaleun egin behar dugun ere olaso. Donapaleuko ospitale publikoan zainketa intentsiboetako unitate mugikorra jartzeko eskatu dute 125 herriketa bertako medikuek. Iparralde barnekaldeko herri guztiek egindako salaketa izan da alegia, landa eremuko eta barnealdeko biztanlek ez dutela osasun arloan berdintasunik. Larrialdi egoera batean, denbora ezinbestekoa da. Zerbitzu honek barnealdeko jendearen aukerak areagotzen ditu bizirauteko. Alainan egungo egunean, Baionatik egin behar du gure jenden salbatzeat. Eta urrunda, Baiona urrunda. Donapaleuko ospitale hau iparralde barnekaldeko bakarra da, eta Akitania berria eskualde osoko bakarra gainera ziu mugikor zerbitzurik ez duena. Il est indispensable aujourd'hui pour l'intérieur. Ezinbestekoa da horrelako zerbitzua Donapaleun, Zuberoaraino joateko, Salvaterrara eta iparralde barnealde osora, Donibane garazira eta Bailaretara. Notamment Saint-Jean-Pied-de-Port et les Vallées, ce qui est aujourd'hui indispensable. Zuberotarren euneko 70 esaterako gertuago dago Donapaleuko ospitaletik kolorekoetik baino. Baionan zainketa intentsiboetako unitate mugikor batako eta 3 biharnoan. Baina ez dugu bertatik kentzea nahi hona ekartzeko diote. La question n'est pas évidemment pour le coup de déshabiller l'un pour habiller l'autre. Hemen bat jartzea nahi dugu. Eskualerian bat dugu baino, Baionakoa eta Bearnesko eskualean bat dira 3, ez du nahi han ez dela beharrik, han behar handia bada, eta ez da gure ideia, hantik garzeatunat holako zerbitzu hori behar du kreatu gure lurraldean. Aspaldiko eskaera da, baina beharrak areagotuz doazela diote. Arnas aparatuko arazoak COVID-arekin esaterako, edota bihotzekoak geroz eta helduagoa den biztanleria batean. Beharra bada eta batira deia estudiak inak eta eakusten dute behar handia badela gure lurraldean. Estatuak errantzuen gaiak lehentasuna zuela, baina irtenbideak iritsi gabe jarraitzen duela salatu dute. ARS eskualdeko osasun agentziari eginiko eskaera da, iparraldeko 158 herrietatik 135 herrik egiten dutena, eta Etxegarai presidentearen eta hainbat senatari eta diputaturen babesa ere jaso dute. Larresoroko aldaburua ostatuan, Elena Eilerabide gaztearen ilustrazioak dituzte erakusgai. Beskoiztarrak duela pare bat urte sortu zuen Urrupeta Klisk proiektu artistikoa. Hartu nuen Urrupeta Klisk izena Mikel Laboaren kantu batetik. Urrupeta Klik bere bagabiga kantuan eta ari baikinen lagun batekin trago baten edaten. Aski simplea eta Kliskera aldatu nuen argazki tresnaren ahabotsaren irudikatzeko. Argazkietatik abiatuta, xehetasunez beteriko ilustrazioak marrazten ditu. Familia eta lagun artean hasi zen, baina eskaera ugari zituela ikusita beste urrats bat eman zuen. Egia da hasi nintzela ilustrazioan egiten partikular jentzat, bai, hain familiak edo adibidez amatxiren besta batentzat, edo hasi nintzen ilustrazioan egiten aurtipien marrazkitzeko, eta gero ukanuan ideia hemengo kultura ilotua bainaiz, sortzea ilustrazioak hemengo kulturari buruz, beraz hemengo musika talde batzuekin edo dantza taldeekin, hainiz baititugu hemen. Eta hala bururatu zitzaion kultur hilabetea izeneko ekimena, sare sozialetan arrakasta lortu duena. Egin nituen 30 ilustrazio hilabetean, beraz bat egunero, musika talde bat egunero edo dantza talde bat egunero, gutxi gora bera iparraldeko kulturari lotua, eta Instagramen
zabaldu nuena. Adibidez, egin nuen xutik taldea edo neomak taldea ere bai, eta gero dantza taldeetan, marraztu nuen ustaritzeko izartxo taldea, izan ziren ere dama ikusgarriko edo musikari edo dantzariak ere bai, eta pixka denetarik etorriak kultura baina aski zabala ikusiz. Arrakasta hori dela eta eskaini zioten Aldaburuan erakusketa irekitzea, eta tokira moldatu zituen bere ilustrazioak. Badira Lapurdiko dantzariak, badira ere uste Basen Nafarroko dantzariak, eta hori guztiak lotuak jauteriei eta kaskarrotei. Beneretzat pixkat garai garrantzitsu bat da dantza mailan, siberotarrak ere, eta gero badira ere dantzariaz gain egiten ditutela etxe batzu edo paisai batzuen marrazkitzen, Arnaga etxea, Edmonrostanen etxea, Kamokoa, eta horrez gain Lajesoroko plaza, eta beraz jatetxean ari nintzelarik jaten norbait dintzaidala, eta galdegin daut hori nire etxea da, erosten aldizut ilustrazioa eta bera aitari oparitzeko, beraz bukan ditut gauza eskirringarriak ilustrazioekin. Abendura hart izango dira bere lanak ikusgai Larresoron, eta bitartean enkarguak hartzen jarraituko du webgunean. Berriz ere hemen aspaldiko lankideekin, asteburuko hitzorduak aipatzeko orain, eta kirola lehenik erran bezala munduko kopa, hasiko zaigula gau honetan errugbian, eta Ipar Euskal Herriko zati bat errugbizaleak adi-adi bereziki bisenpertar hor ditugulako, Charles Olivan eta Maxime Lucu nola ez. Kiroletan ere, Espainiako itzulia buelta segitzen balin baduzuen, jakintzazue bihar txirrindulariak Salbatarretik Belagoara ibiliko direla Siberuan barna, 156 kilometra, Santagrazin ere, Siberuan pixka bat hori ere edera izanen da ikustea nola ez. Kultura orain, Miarritzen errandugu maitaldia, nazioarteko dantza festivala hasi dela, Arte Baleto, Italiako konpainia, gaur eguerditan saio publikoa eman dute, baratze publikoan, hortxe Miarritzen, eta gaur gauean, Gardumidiaretoan ikusgarria eskainiko dute gaueko 9:00. Hori Miarritzen, baina gauza gehiago ere badugu, Lapurdin barna, Nerea Olaso, sararat eramaten gaituzu? Bistan dena, bestak hasten dira, bestak hasiko dira bihar, eta egia esan kontzertu ondiekin hasiko dira gainera, arratsaldeko 8:00-etatik goiti, istaklok txaranga, eta ostean xutik, gatibu eta DJ uzkuluz esartzea, 8 eurota, baina itzinetik dena ez da parranda izango, UBTT itzuliak ere goizean, eta lasterketak arratsaldean 5 egunez, larumatetik asteazkenera izanen dira bestak, eta igandean ere bada zer egin, dantza, pilota, herriko kirol eta beste, urririk, eta asteartean musika gehiago, quartz, dupla eta DJ bull, eta asteazkena ere egun polita izan oida, Pontx Pailazoa, bertako bizilaguna, badakizue, Joanes, hori da, eta gero bertsolariak eta laborantza sariketa ere izanen da, beraz esan bezala, larumatetik eta asteazkenera bitartean, saran hitzordua duzue. Mil esker Nerea, saran beti hastia, beraz orain hastia eta denbora bestak behar den bezala ospatzeko, ate jokoa ere hortxe izanen delarik igandean dudarik gabe. Saratik goazen orain barnek alderat, Donapaleurat zurekin, Aitor Zabaleta jauna? Bai, ala da, larun batean hitzaldi ederra antolatu dutelako, hitzaldi ez, egun pasa ederra izan ere, historikoki Donapaleuk izan duen urteurren berezi bat bete baizen Agorrilaren 28an, hain justu Donapaleu Nafarroako hiriburu bihurtu zen urteurrena gogoratu, Gaztelak Nafarroa konkistatu zuenean, geratu zen zatitxo horretan, Donapaleu bilakatu zutela hiriburu, eta Navarralde Fundazioak, Hernaniko Errotzen taldeak, besteak beste elkarte batzuekin batera, egun guztiko egitarau antolatu dute festa egin, baina baita ere gogo eta egiteko, eta tartean Nafarroa bizirik ikusgarri antolatu dutela, arratsaldeko 9:00 170 parte hartzailearen eskutik. Eta Donapaleutik Siberora itzuliz, gogoratu buelta bertatik pasatzen baita. Ondo baita. Ondo baita gainera, muskuldin festak izango dira, eta gaualdi ederra antolatu dute, sara joaterik ez duten entzat, bi talde izugarri, Makonak eta Zeta, gaueko 10:00 hasita, lehenak Makonak, gogoratu Lekiutiko musika taldea, 2011tik holtzetan dabiltza, folk rock, zeltiarra eginez, eta gaueko 10:00 bertan izango dira, 5 diskatra dituzte 2012tik 2008
bitartean, eta seguraski deneterik entzuteko plazterra izango dugu, eta bigarrena Zetak Frandolosorrek ere asko maite duen taldea, Peio Reparaz Nafarraren eskutik, azken urteetan aipatu berri ez dago ez, izugarrizko arrakasta izaten ari den taldea, besteak beste 2022ko itzulera, herri urratsen itzuleraren kanta egin zuena, eta izugarrizko arrakasta izan zuena Martikonerarekin batera, eta gonbidapena hortxe da, Frank zuk zeukeren nahi balin baduzu, Zetak ekin gozatzeko eta Makonak egin gozatzeko. Gustatzen zaizkite zuen proposamenak, Zetak alde batetik, Sarako bestak bertzetik, kontua da ongi pasatzea asteburu hontan, igandean itzuliko gara astekariarekin eta heldu den astean berri gehiago beti bezala hemen EITB-n asteburuan. Karakardo patzerura eroritakoen herri txikietako festeetan esnatuko bagina bia dantzatuko genuke plazetan sekula santan ez bezala eta kantu bakoitzea utziko genuke ez barria azkenengoa bailitza edota denetan lehenengo zorioneko gordetako ametxen kutsa irekia